Gaur irailaren 23 da, hortzirala, eta hemen gaude Bertze Behin magazinean ongi etorriak. Gaurkoan bi elkarrizketa ditugu, oso ezberdinak eta oso interesgarriak. Lehenik eta behin jaso ikastolako ikasle eta irakasleekin egonen gara, hain zuzen ere Aroa Arres eta Imanol Janizesekin. Haiek sortu duten Sutan obraren inguruan solasean, Reykjaviken Islandian egon dire, gaur Madrilera doazte, ikusten duzu obra bat erreperkusio eta entzute handiarekin, eta esplikatuko digute, azalduko digute nola egin duten obra hori, ikuskizun hori, eta ondotik Imanol Satrustegirekin egongo gara, berak atera berri duen liburua solasean, beste mundu bat nahi genuen, non aztertzen duen, ezker iraultzaileak, 70 eta 79 artean, urte horietan, Nafarroan ze paper izan zuen eta ze bilakaera izan zuen, baina lehenik eta behin has gaitezen betiko edukiekin. Hasteko, efemerideak. 1889an irailaren 23an. Japonian, Fusajiro Yamuchik Nintendo konpainia sortu zuen. Hasiera honetan, gero bideo jokoak garatuko dituen enpresa honek, Hanafuda karta jokoa ekoitzi zuen. 1926an, John Coltrane estatubatuar saxofoi jotzaile eta jazz konposatzailea, jazzaren historiako musikorik garrantzitsuenetarikoa jaio zen. Eta 1963an Pablo Neruda txiletar poeta, 1971ko literaturako Nobel saria hil zen. 2006an berriz, irailaren 23an, Malcolm Arnold, britainiar konpositorerik garrantzitsuenetakoa, bai zinemarako musikan baita musika formalean hil zen. Ea zer dagoen agendan asteburu honetarako. Gaur hortzirala, Orkoiengo antzokian, Orkoienen hain zuzen, magia saioa Eriz Magoarekin, 7etan. Eta Zabaldin kontzertua 8etan, Zaunk. Eta Aldezarreko auzogunean Iruñean kontzertuak San Fermin txikiaren baitan, Eskabidean, Afu eta gehiago, 10etan. Bihar larunbata, Zaldiko Maldikon liburu aurkezpena, Morau eta Beñardo, 12 eta 12etan. Eta 7etan, karaokea Gabi de la Mazaren eskutik Labagunean. Igandean berriz, Iruñerria dantzabira dantza saioa Atarrabiako udaletxe plazan, 12:30. Ikus ditzagun gaurko egunkarietako azalak. Diario de Notiziasen azalean lerroburuan, Navarrasumak berriro eragotzi du Volkswageni aho batez babesa ematea, komitearen abala baitzeukan. Espartzak bigarren aldiz entzungor egin die lantegi alderdi eztabaidatik ateratzeko gainerako taldeek egindako gonbidapenei, ziurgabetasun handieneko unean. Geroa baik atzera bota zuen bere proposamena, aho batezkotasuna bilatzeko, eta trampa egitea egotzi dio Espartzari. Argazkian, haur batzuk bizikletan, 13 ikastetxe eta institutotako 1000 ikaslek baino gehiagok mugikortasun iraunkorraren aldeko apustu egin zuten atzo. Lerroburuan, bizikleta errebindikatiboak. Irakasleek eta ikasleek bidegorri seguruagoak eskatu dituzte Iruñan. Albiste gehiago, Gaztelu plazako ostatuei isunak San Fermineko araua ez betetzeagatik. Baitere, Jimen hori eskatu diote segregazioa eragiten duten zentroei kontzertuak kentzeko. Eta Lakota proiektuak Nafarroko enpresak bilatzen ditu bere autoelektrikoak ekoizteko. Diario de Navarran lerroburu nagusian, Foru Parlamentuak ez du akordiorik lortu Nafarroko Volkswagen lantegia babesteko. Zatiketak enpresa batzordeak proposatutako adierazpena onartzea eragozten du. Argazki handi batean, minbiziaren aurkako ikerketan diharduten profesionalek ikerketa gehiago eskatzen dute. Eta tituluan, minbizian ikertzea. Beste albiste batean, milaka errusiar beste herrialde batzuetara ihes egiten saiatzen ari dira gerra saiesteko. Gara egunkarian berriz, argazki batean, Urkullu portadaren goialdean. Herrialde itunak etorkizuneko zehaztapenetara atzeratuta lerroburuan. Beste titular handi batean, Esnalek eta Parotek espetxea atzean utziko dute 32 urteko zigorraren ondoren. Gizarte zibilak gogor borrokatu ondoren Parisko apelazio auzitegiko zigorren aplikazio atalak baldintzapeko askatasuna eman zien Jon Kepa Parot eta Jakes Esnali 1997an biziarteko kartzela zigorra ezarri baitzieten. Berri gehiagotan Fermin Muguruzaren hitzak Blakish Beltza 2 pelikularen harira. Bizitzeko filma da, zutik eta kantuan ikustekoa.
Baitere, Errusiak Nazio Batuen erakundean duen jarrera defendatzen du mendebaldeko kritiken oldearen aurrean. Eta Irlandako iparraldeak eta Eskozia gero eta argiago islatzen dute Bretainia hautsia. Azkenik, Espainiako gobernuan dirutza handiei ezarritako zerga bat aztertzen ari dira, baina aldi baterako. Eta Berri egunkariko lerroburu nagusian, baldintzapeko askatasuna onartu diete Jon Paroti eta Jacques Esnali. Bi euskal presoek 32 urte daramatzate Frantzian espetxeratuta. Parotek 2008tik zuen baldintzapean libre gelditzeko aukera, eta Esnalek 2008tik, baina epaileek eskaera guztiak ukatu dizkiete orain arte. Argazki handi batean Inigo Urkullu lehendakaria eta Maialen Iriarte EH Bilduko bozeramailea atzo Eusko Legebiltzarrean. Eta izenburuan, herri itunak proposatu ditu Urkulluk. Hainbat arlotan akordioak egiteko eskatu die lehendakariak alderdiei Eusko Legebiltzarreko politika orokorreko eztabaidan. Oposizioak zehaztasunak galdegin ditu. Berri gehiagotan, Ipar Irlandan katolikoak protestanteak baino gehiago dira lehen aldiz. Eta galdeketak hasiko dituzte gaur Ukrainako eremu okupatuetan. Lurraldeak Errusiari batu ondoren, horien babesteko arma nuklearrak erabili ditzaketela adierazi du Errusiako Segurtasun Kontseiluko buruzagi ordeak. Eta bukatzeko Euskal Herria Irratia. Osasun sailak aurretiazko borondateen agiriaren erabilera sustatzeko kanpaina martxan jarri du. Azken urteetan beherantz egin du agiriaren erregistroen batez bestekoak. Eta KPI-aren araberako soldata igoera aplikatuko diote Domus 2 egoitzetako langilei. Azkenik, gizonezkoen osasunak garaipenarekin topo egin du berriro, lagun artekoa. Eta ikus ezagun asteburuko eguraldia. Gaur urtaro berriarekin aldaketaren bidea hartuko du eguraldiak. Goizean goi-hodeiak eta erdi mailako hodeiak ugarituz joango dira eta behe-laino batzuk ere agertuko dira, baina orokorrean oraindik giro nahiko argiarekin jarraituko dugu. Maximoak atzoko balioetara iritsiko ez badira ere, balio epeletan geldituko dira. Arratsaldean ordea, haizea ipar-mendebaldetik finkatuko da eta aroa ezegonkortuz joango da. Baliteke era sakabanatuan zaparrada batzuk botatzea Nafarroan eta bertan trumoi ekaitzak ere jo dezake. Aldiz, Bizkaia, Gipuzkoa eta Araban nekez botako du zaparrada isolaturen bat. Hori bai, arratsaldean denen temperatura jaitsiera antzemango da ipar-mendebaldeko haizearekin. Bihar udazken kutsua hartuko du eguraldiak, temperaturak nabarmen egingo du behera. Goizealdean iritsiko den fronte hotz batekin haizea goizean ipar-mendebaldera aldatuko da. Enbarazu egingo du eta tarteka zaparradak botako ditu, batez ere ipar partean. Kostaldean eta inguruko bailaretan giroa ezegonkorragoa izango denez, trumoi ekaitzak jo dezake. Hegoaldean berriz, hodeitza saretuago egongo da eta zaparrada isolaturen bat bota dezakete, oro har ateri eutsiko dio. Temperatura maksimoak ez dira 20 gradutik iritsiko. Eta igandean azkenik, ipar-mendebaldeko haizea eta ipar partean zaparradak botako ditu. Kantauri isurialdean zerua lainotuta egongo da eta tarteka euria egingo du edo zaparradak botako ditu. Goi geruzetako ezegonkortasuna dela eta baliteke ekaitzak jotzea lekuren batean. Hegoaldean aldiz, giroa argiagoa izango da eta oro har ateri egongo da. Ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da, tarteka bizi ibiliko da eta maksimoak 18 graduren bueltan geldituko dira. M8 zergatik ospatzen den badakizue? Zergatik justo data horretan? Bueno, gai hori pixkat hartuta jaso ikastolatik urtero bezala egin dute, beren antzezlan bat, antzezlan musikatu bat, Sutan izenekoa, gero eta ezagik oihartzun gehiago duena, kontatuko digute, baina gainera urten, erraten dugu internazional bihurtu dela. Eta hemen ditugu gaur gonbidatuak, pixkat agudo egin beharko dugu elkarrizketa, zeren hain zuzen ere Madrilera joaten dira, eta jaso ikastolakoak gaur Aroa Arrese dugu. Arratsaldeon. Arratsaldeon.
Eta Imanol Janizez, arratsaldeon, mil esker etortzeagatik. Arratsaldeon baita zuri ere. Bueno, zer moduz, nervioak badire, aroan, nola, zer sentsazio gorputzean? Bueno, urduri, baina beti zerbait dugun bezala. Hoixen da, ja gorputza egina, Bai. edo... Bai. Bai? Nik arron lasa ikusten dizut, Bueno, barrutik, Zinemaldiko izarra handiak bezala, zaizut pasarela nor pasatzen eta... bueno, niri gustatzen zait gehiago atzekoa, baina bai. Eta Imanol, ongi, zu nervioak eta... Ondo. Beti beharrezkoa den urduritasun puntu horrekin, zen lasaiegi baldin bagaude ez da ona ere, baina ere sobera urduri, zen, datorrena gogotsu, datozkigun 2 hilabete hauek gogotsu helduko diogu haiei eta gogoz, hori bai, gogoz. Erraten duzune, Imanol, izaten da importantea, zeren batzutan lehendabiziko, nola hartzen da, estreinekoa, zaudela adrenalinarekin, izaten da oso intensoa, baina gero batzutan ematen du bajoia, eta batzutan bigarrena izaten da arriskutsua, Bai, zen ekainean jadanik egin genuen estreinaldia, aukera izan genuen gero Reykjaviken Islandian ere bigarren aldiz oholtzaratzeko, eta orain ja berreskuratu dituguen saioak uda ostean, egia esan da nahiko pozik, zeren jendeak ez du dana ahaztu, eta orain, batez ere lehenengo hau segurazki nahiko tensione egongo dira, baina agian bigarrenean horretan daiteke pixka bat. Egia da, 1500 lagun itxaroten ditugula Baluarten jada, goizeko emanaldirako. 1500? Bai, eta geratu dira ikastetxeak kanpoan emanaldi ikustera etortzeko, eta pozik gaude izan duen harreragatik. Ez da egin beharko, bigarren... Arratsaldez irekia dago publiko orokorrarentzat, beraz hor edozeinek etorraitik eta orain izan gaitu desarra, noski. Hau da, hain zuzen ere, urriaren 11an. 11an, Baluarten, noski. Urriaren 11an, Baluarten, goizean ikasleentzat eta arratsaldean. Bai, hori da. Eta lehenengo aldiz oso berezia zen arratsaldeko emanaldian azpitituluak ere jarriko ditugu, goi tituluak jarriko ditugu operetan bezala, gazteleraz, behar duenak ere jarraitzeko aukera izan dezan, euskaraz ez dakien edonork, beraz, hemen digo bilatu nahi ditugu. Publiko guztientzako, beraz. Claro, hemen zuek publiko euskalduna duzu hemen, xaloan, baina ezagutzen badute gazteleraz mintzatzen edonor eta kuriosidadea baldin badu, Ez daitezela etxean gelditu ezagutuzarik, beraz. Zeren zuek aroa, dena euskeraz egiten duzu. Bai, gure artean eta musikal guztia eta dena euskeraz. Eta prozesua, klasean eta dena atzetik ere, dena euskeraz. Bueno, ere badu pixket hortik, nolabait ere espiritua bertze gauzen artean da, egitea nolabait ere jarduera interesgarriak aisialdikoak euskeraz ere bai, badu hori ere bilatzen da. Bai, dudarik gabe, gure helburu nagusietako bat, eta hain zuzen ere horregatik dugu Euskaltzaindiaren bermea, bada euskararen sustapen hori, eta bai arte eszenikoen bitartez, bai gizartera eskaintzen dugun produkto bukaera baten bitartez, baina ahaztu gabe heziketa produktu bat dela, eta guretzako garrantzitsuena prozesua dela, eta prozesu horretan hain zuzen ere, euskara izatea gure hizkuntza nagusia eta da oinarrizkoa gure ikastolaren baloreekin bat datorrelako. Euskararen aldeko lana, eta bertze gauza honditzuk itzen dire, STEAM izeneko metodologia horrekin, gero sortuko gara horretan, baina ezin dizuet utzi galdetzetik Reykjavikeko kontu horrena. Badakit guzia galdetu dizuela, baina nik ere galdetu hori zuet, arba zer moduz, zer sentzazio zen, nola izan zen? Izan zen pasada bat, joan ginen talde erdia eta bertan antzestu genuen gure musikala, eta baita ere... Euskeraz? Bai, euskeraz, dena euskeraz. Eta ulertu zutena, baina, egin genuen genuena gure espresioarekin, musikarekin, eta nahiko ongi ulertu zuten. Eta gero bertan ere bai, kongresu batean hitz egin genuen, gure proiektua kontatuz, talde bakoitzak zer egiten duen, eta oso esperientzia polita. Eta kaso horretan ingelesez? Bai, dena ingelesez. Ni ez nintzen ausartuko. Nork ez egin zen ingelesez? Hitz egin zuen Imanol eta gero lagundu genion ni eta beste taldekide batzuk. Bi bazuek. Eta antze bat ziren bertze ere bai eskola pile bat edo proiektu pile bat? Nazioarteko hezkuntzako antzerki kongresu bat zen, idea darama izenekoa. Eta bertan mundu mailako antzerki irakasle asko zeuden, baina hezkuntza formalean antzerkia sartuta duten batez ere nazioetakoak. Eta gonbidatu gintuzten gure proiektua antza, omen da nahiko
bakarra edo oso jende berezia, oso jende gutxik garatzen du gure estiloko edo guk erabiltzen dugu metodologiarekin, STEAM metodologiarekin hain zuzen ere, eta horrexegatik interesa sustatu zuen kongresoko antolatzaileen artean. Eta, gero, segurazki antzezlana bera, musikala, ez da egitez, teknikoki eta bisualki eta... Oso duina da, azkenean gure prozesuan profesionalekin ikasten dute, eta horrek ekartzen du bukaerako maitza ere oso profesionala izatea publikoaren ikuspegitik. Badago bekuntza bat, zuek sumatzen duzuen, lehenbiziko egunetan hasten zaretela pixketez jakinago eta gero hartzen dizuela puntu gehiago. Ni daramat 2 urte hemen musikalean eta gogoratzen naiz sartu nintzela, ni lan egiten dut multimedia taldean dela ikusentzunezko guztiak, eta ni gogoratzen naiz gustoko nuela mundu hau, soinua, bideoak eta horrela, eta orain daramat 2 urte, oraindik 2 urte gelditzen zaizkit, baina badakit pila bat, ikasi dut pila bat profesionalekin, eta hori eramaten dugu guztiok. Adobeko programak manejatzen ditu, ez dakizu nola. After Effectsekin ibiltzen da, After Effectsekin, QLabekin ibiltzen da... Bota kurrikuluma xaloan. Bota kurrikuluma. Ados. Beraz hor ibiltzen zate Photoshopekin ezakit, baina Adobeko programekin. Bai, Photoshop erabili dugu, After Effects, gero ere bai beste programa batzuk soinuetarako Pro Tools erabiltzen dutela estudioetan, eta horrela baita ere Milumin dela proiekzioetarako, WYSIWYG dela eszenatokiaren ikuspegi bat izateko argietan. Eta hau, nolabait ere, aparato guzti horiek badituzuean, jaso ikastolan edo joaten zarete nonbaitera? Hasieran, kurtsoan zehar egiten dugu gure ikastolan, ditugun ordenagailuekin, batzuetan etortzen dira adibidez aurten orkesta izan dugula, etortzen zen gure soinu teknikaria laguntzera eta ekartzen zituen mikroak eta aparatuak, baina normalean entsaioetan egiten dugu ordenagailuarekin, eta gero estrenoa baino lehengo astean ja eramaten dugu dena antzokira, eta bertan ja jartzen dugu dena mahai teknikoekin, proiektorekin. Software guztia badugu, eta gero hori hardwarera eramaten dugu antzokiko astean, baina lez horretik prestakuntza lan hori guztia modu virtualean egiten da ikastolan. Imanol, badakitzu, edo okerrezpanago zu egon zinen pixket proiektu honen hasieran edo pixket hau bultzatzen duela zenbat urte? Aurten 10. urte horrela. 10 urte, ez dakit hola badakit gaur ez dugula denborarik, baina modu sintetikoan ez dakit, nola izan zen kontua? Mira, laburbilduz, nik gorputz hezkuntzako klaseetan akrosport koreografiak egiten dituen, eta ohartu nintzen ikasle askok gaitasun horiek baino gehiago bazituztela gorputza adierazpenerako, eta proposatu nien haien egarri artistiko hori nolabait asetzeko beste nolabaiteko show bat egitea jolas ordutan. Onartu zuten, gustatu zitzaien, lehenengo show bat egin genuen ikastolan eta errepikatu behar izan genuen batetan akrobazia show bat zen, eta horren urtean ohartu ginen ere, horiek horretaz gain bazituztela beste trebezia batzuk ere, kantatzen zaketen, multimedia lanetan egitu zitezkeen, estore diseinatzen, edo zin gauza. Ireki genuen ikastola osora, eta ikastolan egin beharrean, barenengo editorioko atea jo genuen, eta ateak ireki zizkiguten bete-betean. Eta azkenean, eskola produkto duin bat, argi profesional, soinu profesionalekin jantzten dituzunean, ematen duzu lehenengo pausua, garrantzitsua da. Hortik, 10 urtera, joan dira pasatzen poliki-poliki hobekuntza prozesu asko, eta batez ere, Aroak komentatu dituen software hauen guztien erabilera sartzea prozesuan, gure lan metodologia barnean fintzen joatea talde bakoitzaren lanean, zen hor baditugu akrobatak alde batetik, abeslariak, aktoreak, baditugu esandako multimediakoak, baditugu komunikaziokoak. Lan banaketa. Hori da, eta dena proiektu mankomuneko baterako lan egiten dugu, baina bakoitza bere arloan eta ikasleari gustatzen zaion alor horretan. Orduan, talde bakoitzaren lan egiteko metodologia hori joan gara hobetzen urtetik urtera. Eta hain zuzen ere guztia borobiltzen duen izena edo STEAM metodologia da, badirela Science, Technology, Engineering, Arts eta Mathematicsen akronimoak. Azkenean, ikasgai horietako zientzia, teknologia, ingenieritza, artea eta matematikaren akronimo horiek guk ere
P Physical Education eta L Literature deitzen dizkiogu eta ateratzen zaigun akronimoa edo guk deitzen diogu metodologia PLS Team, Please Team, mesedez taldea, edo akronimoak guri gustatzen zaigula asko, zen azkenean gure oinarria taldea da, eta banan-banakako lorpenen gainetik ez. Eta hau, ez dakit, deskubritu zen duten gerora metodologia hau eta aplikatu zenioten? Hain zuzen ere, ohartu ginen, boomaz ari zen hezkuntza metodologiari poliki sartzen eta esan gero, baina eske guk ez genion izena jarrita gureari, baina ohartu ginen, egiten ari ginena hori zela. Ez, nolabait ere bataiatu genuen eta gainera moldatu genuen gure estilora. Eta horretan ikertzeko asmoarekin, orain Erasmus proiektu bat jaso dugu eta helduren 2 urteetan, atzerrira joango gara berriro, ez dugu oraindik nora esango, ezagutzera beste leku batzuetan nola lan egiten duten, implementatzeko gure prozesuan, gure prozesu hori hobetzeko eta Bibazokoi ze ederra den joatea gainera izatea ere kezka hori edo grin hori joateko hobetzen eta ez beti garrantzitsua da. Eta metodologia honen bertze zati batez da handi batean ikasleek aukeratzen duzula, okerrezpanago, zer egin, ez? Adibidez gaia beraz zuek aukeratzen duzu, nola da hor? Bai, gidoilaritza prozesuan hainbat ikasle bakoitzak gai bat, tematika sozial bat aukeratzen dugu, eta gero, eta historia txiki bat gai horrekin. Eta gero denen artean bakoitzak 20 puntu banatzen ditu, eta 3 historiarik bozkatuenak gehiago garatzen ditugu, eta horietatik edo bat aukeratu edo kombinazioak egiten ditugu, eta hortik ja ronda bezala egiten dituzu. Bai, pertsonaiak sortu, eta ja hor gidoi prozesuarekin hasten gara. Eta hau dena, ez dugu erran gainera, klasetik kanpo da. Bai, klasetik kanpo partzialki, ze jolas orduetan egiten dugu guztia. Hain zuzen ere, Erasmus proiektuaren helburuetako bat da, gorputz heziketako ikasgaietik kanpora atera genuen hori berriro ikasgaietara ekartzea, eta nolabait aprobetxatu jadanik egiten ari garen prozesu hau, integratzeko ere ikasgaien prozesuan poliki-poliki. Eta atxaldetan ere egoten zarete, batzuetan hor? Bai, astetan behin arratsaldetan eta gero hilabetean behin, igande batean, egoten gara egun osoa edo arratsaldea edo goiza hor izaten ditugu antxegoak ere bai kurtsoaren ze garaian gauden arabera, eta hor ditugun orduak ateratzen ditugu aldugun denbora aprobetxatzeko. Zentzait nik uste hori publikoari zurezki harrituko diola, zeren gaur egun ez ditugu 10.000 gauzak ez ingleseko klaseak hau musika bertzea, badugu Netflix, Instagram eta ezagin zer, eta hor gainera ikasleak joatea borundatez, ez? Parte hartzera eskolako zerbaiten, hori ez dakit, irakasle batek amesteko zerbait da, ez? Bueno, hain zuzen ere, nik beti esaten dudana eta gaur Madriden kontatu behar dugunaren aritik doa, nik uste dut hemen bi gauza daudela. Ikaslek sortzen baldin badute produktu bat, haiena sentitzen dute, eta haiena sentitzen badute, implikatzen dira. Eta implikatzen badira, ikasten dute. Eta hori zuzen ere da, gure prozesuaren oinarria, ez? Sorketa prozesu bat denean, lortzen duzu implikatzea. Eta beste alde batetik, nik uste dut, musikalean gauden irakasleok zerbait saiatu baldin bagara transmititzen gure ikaslei da, sinetsi behar dutela lehenengo haien buruengan, eta bigarren implikatu behar direla proiektuetan. Eta hori ezin da beste modu batera egin adibidearekin baino. Orduan, zu irakasle bezala implikatzen bazara, azkenean lortzen duzu haien implikazioa. Eta gainera, baldin badituzu Madridera, Islandiara, edota baluarten edo kursalen antzesteko aukera, kriston saria da zure implikazioari. Zu pertsonalki irakasle bezala betetzen duen zerbait da, ez? Non barkatu? Irakasle bezala betetzen duen zerbait da, ez? Zalantzari gabe. Zalantzari gabe. Por cierto, ez dut galdetu eta denbora joaten ari zaigu, hartu zue hasieran erraten nuen bezala, ez? Pixka 8 emearen arira historio horiek, ez dakit, ikasleengan arroa sumatzen duzu badagola kezka, gai feministen inguruan edo, ez dakit, ez, emakume jasaten duten jazarpenaren inguruan, sumatzen da kezka hori. Bai, hasieratik gidoia hasi genuenetik zeuden hainbat pertsona esaten zutena hori matxismoa, mikromatxismoa, feminismoa, eta aukeratu genuen gai hori eta bertatik aukeratu genuen hori, ezakit esan daitekeen, aukeratu genuen 1900 eta 1999an eta 11an gertatutako Triangle fabrikako sutea,
eta hori lotura daukala 8Marekin eta gai hori aukeratzea erabaki genuen horregatik. Eta okerrezpanago gainera, gidoi aldetik badu bere konplexutasuna, ez? Zeren txertatzen dituzue historia horren barnean, historia bat baino gehiago edolako zerbait, ez? Egiten duzue errepaso bat, nola? Bueno, egin duguna labur bilduz da, Clara Lemlitxi, benetan existizu zen pertsona horri, irakurle amorratuaren ezaugarria jarri. Orduan bera, irakurle amorratua izanik, bere lantegiko beste emakumeak konbentzitzeko grebara joateko, egiten duena da historiako emakumeen inspirazioa bilatu eta nora jotzen du liburuetara. Horrexegatik bidaiatzen dugu Txinara, Egiptora eta Euskal Herrira zuzen ere, erreferenteak izan diren emakume desberdinak ezagutzera eta hoien ezaugarri batzuk hartu, azkenean haien greba aurrera eramateko eta besteak konbentzitzeko, ez. Zederra, beraz, bidaia bat, eta karo horrek eramango dizu, pentsatzen dut, eszenatoki ezberdinak sortzera, hala da? Berrepente, Egiptoko eszenatoki bat, nola demonio egiten da artistikoki? Konta. Bueno, badaukagu bertan estruktura handi bat, fabrika irudikatzen duena, eta gero, liburutegira jotzen duenean, eta liburu ezberdinak hartzen dituenean, sartzen da, nik egindako lana, eta multimedian egin dugun lana, jartzen ditugu proiekzioak, bidai ezberdinei buruzkoak. Adibidez, Egiptora doanean jartzen dugu tenplo handi bat, edo Txinan pagodak eta antzinako Txinako etxe bat, hori dena proiektatua, edo Euskal Herrian jartzen dugu baserri bat. Benetan, egin duten lana bideomapinarekin da alucinante. Oso proiektu osoa da, zeren alde batetik daukagu Iruñeko Gazte Orkesta, Fosoan sartuta 40 musikarirekin. Gero, 17 numero musikal, zuzenean abestuta erabat eta dantzatuak. Aldi berean, bideoproiekzio ikaragarriak ere proiektu. Ez dakit, oso show kompleto da, produkzio oso ambiziosoa da, ez? Eta egia da, dena haien sorkuntza dela, eta nik uste dut ere, nolabait, beti nahi dutela aurrek urtekoa hobetu, ez? Eta zerbait hobea egin, eta hau da, laugarren mailako, gure azken musikala eta izan behar da hoberena. Eta lehenengo mailakoek flipatzen delako haien lehen musikala lur hartzen, baina bigarren eta hirugarren subidoiarekin zen nahi dute, beti dago hor green bat ez gauzak hobe egiteko. Eta, errandu zen bezala, aurten gainera sartu duzue orkesta bat edo musikari batzuk sartu dituzue. 40. Eta zuek zenbat zarete? Gu 50 piko. 53. Osa, kasi 100 lagun guztira? Bai, 100 lagun edo gehiago inguruan lan egiten dugun pertsonak kontuan hartuta. Zen teknikariak... Nafarro erdia. Nafarro. Bai, egia hemendik ere eskerrak eman bazizki Iruñeko Gazte Orkestari, zeren egin duten lana izan da zoragarria eta Gorka Pastorri eta Neko Arangureni, bereziki Gorka Pastorri, partitura moldaketak egitea ez delako erraza 40 musikari dintzat, eta orkesta estiloan, orkesta version, beraz, gure txalorik handien haientzat, zeren, izan gara oso erraza izan daiekin lan egitea. Eta hor zen musikak aitzen dire, musika klasikoa da, edo aitzen direzak bertze soinu? Bereziki dira gaur egungo musikaletako abesti motak, eta hori, esan duena Imanol, orkesta batetarako moldatuak edo ez da musika klasikoa guztiz, baina musika klasiko modura... Oso sinfonikoa da. Hori, sinfonikoa. Bai, entzuten den musika, benetan, badaude esango nizukenik 5-6 momentu, zala jartzen dizutena oio pikorra, bai. Eta, karo, ez dugu erran, hau musikal bat dela gainera, orduen, aparte akrobazia pila bat, ez, gorputz hezkuntzaren nolabait ere P hori lantzeko, musikal bat da. Aroa, zu kantatzen egoten zara hortik? Ez, nik ez dut eszenatokia aukitzen ezertarako. Baina bakizki kanta guztiak buruz, Bai, nik esan dudan bezala nago atzeko partean, mikroekin laguntzen, argitasunean, proiekzioetan bereziki, baina hori 20 piko pertsona daude. 22 kantari. Hor eszenatokian abesten, ez dakitzen bat gehiago akrobata, dantzariak, orduan jende pila bat dago hor holtza gainean abesten. Teknikoki, zuki idea bat egiteko, 2 proiektore erabiltzen dira,
ia 68-70 mikrofono erabiltzen dira, abeslari, orkesta eta guztiaren artean. Superprodukzio. Ehun foko baino gehiago daude, da, alde horretatik teknikoki ditu ikaragarrizko, inpaktatzen du ikusten duzunean, nik uste dut. Hori galdetu nahi zuen, hau ez da bakarrik, ez dakit ni oroitzen naiz egiten genuenean klasean antzerkiak, igual etortzen ziren lau guraso, erten bezala, ze ongi nire semea hor. Hau ez da bakarrik nire semea, nire alaba hor egiten antzerkia, honek badu bere kalitatea, ez? Erraten aldugu erran edut ez da, simplemente hor begiratzen polita seme alabak, hau da, obra bat. Bai, obra bada, egia da, guretzat benetan, eta badirudi igual ez dela horrela, baina guretzat bukaerako produktua ez da garrantzitsuena. Hori dukagu oso argi, guretzako prozesua da garrantzitsuena. Eta prozesu ongi egiten bada, bukaerakoa etortzen da bakarrik. Eta prozesu horretan, heziketa prozesuan zentratzen gara, haien garapen pertsonalean, zen ezin dugu ahaztu, nerabeak direla, eta nerabe horren barruan bakoitza dituela bere inseguridadeak, bere momentu txarrak, bere momentu onak, konbibentziarako arazoak, gauza guztiak etortzen dira edozein familiatan bezala. Eta uste dut, horretan zentratzea eta hori nolabait aurrera eramatean zentratzeak ematen dizula bestea modu egoki batean etortzea. Funtzioa ona bada, funtzioa ona izan daiteke edo ez. Hori ikusten duzuenan edozein pelikula bezala, gustatu zaizu edo ez zaizu gustatzen. Baina guretzako benetan ez dela garrantzitsuena hori. Naiz eta ilusio ematen diena ikaslei hori da, baina beti esaten digute, bai Manol, bai Irantzu eta zuzendari guztiek esaten digute hau tarta bat bezalakoa dela, inporta duena dela prozesua, dela tarta osoa eta gero ja funtzioa dela laginda del pastel esaten den bezala. Adibidez, behin, uste dut ez dakit Irantzu edo etorri zen honat solastera, eta erraten zuen harritzekoa dela nola ikasleek, gazteek, nerabek baituzten, batzutan pixket ezkutukoak diren, ez dakit, gaitasunak. Igual pertsona bat ematen zuena lotxatiak, eta de repente hasten da kantatzen eta ikargarria, zuri aroa diez, harritzen dizu, harritu zara zure ikaskidekin, de repente. Bai, askotan, ni egon nintzen laguntzen kastinetan, 2 urteetan, eta ikusten nuen, pasilloetatik ikusten nuen jendea, eta hor hasten zirela abesten eta geratzen nintzen harrituta edo dantzatzen esaten nuen, ez nekien hain ondo dantzatzen zuela edo akrobaziak egiten espero ez nuen norbait edo zerbait horrela. Bai, eta guk askotan kastin horietan direla normalean ikasleak hautatu dezaten non parte hartu nahi duten eta guk pixkat ikusteko zer eskaini dioten taldeari normalean askotan ikusten ditugu, aurkezten dira agian pianoa jotzera, gertatu zaigu aurtengo Klararen papera egiten duen eskarekin. Lehenengo DBH sartu zenean, ez dakizu ze lotxatia, ze puntutaraino zen lotxatia. Pianorako eta akrobata bezala puntatu zen, eta guk esan ginen, uste dugu zu kantari bezala, eta efektibamente, kantari bezala sartu zen, lehenengo urtea oso gogorra izan zen, baina orain daukan maila oso altua da. Azkenan egunero kantatzen dute joala sortutan, eta horrek ematen die hobekuntzarako gaitasuna ez. Zerra. Eta ikustea ere ederra ez, nola hunditzen diren ikasle pasada. Niretzako prozesuaren gauza politenetako bat. Zerra. Adibidez, horretarako antzerkia bera ez, egiten duzuen arte espresio guztia, baina antzerkia da, ez dakit ez, nolazten da, empoderatzen, laguntzen du pile bat ez, erran nahi dut. Antzerkia ez da normalki egiten dugun zerbait, batzutan bizket urruntzen digu, baina da herramienta bat, espresatzeko emozioak ez, egiteko handia. Dudari gabe, zuk usten diozu zure gorputza pertsonaia bati, eta pertsonaia hori zuk sortu behar duzu. Zuk eman behar duzu ibiltzeko modua, begiratzeko modua, hitz egiteko modua, ahots berezi bat, zu sentitu behar duzu bera azkenean, ez? Eta pertsonaia hori zure egin behar duzu. Zuk ikusten dituzu lehenengo egunetan pertsonaia antzesten, eta ikasleak dira testu reproduktoreak, baina ikuste dituzu azkeneko funtzioan, eta, matiz pila bat aldatzen dizkiote, haien arteko begirada joaten dira aldatzen eta hobetzen, funtzioa berazten dute ikaragarri. Gainera gazteak hortako dire pasada bat, sartzen badire personajea. Bai, gorputz heziketako saioan badago bloke bat dela gorputz adierazpena, eta ni gogoratzen naiz nola lantzen genuen ibiltzeko modua, aurpegiko espresioa, zure pertsonaia hori sortzea eta hori esaten duguna dena gorputz heziketako saioetan hasten da eta gero askok erabili dute musikalerako haien pertsonaia antzezteko.
ederra, bueno, eta ez, antzerkiaren magia hori, derrepente ikusten duzunean aroa beharrean, bueno, kasu honetan ez, bai, den ikasle hori bihurtuta, pues, klaran edo derako pertsonaje horretan ez, ze ederra. Bertze kontu bat da, hoxen erran duguna akrobaziarena, ere, ez dela zati funtsezko bat, ezakit, zerbait punto harrigarri bat du horrek. Ikastolan akrosporta lantzen dugu eta gainera akrobaziak egitera izen ematen duten pertsona normalean gimnasiarako doaiak badituzte eta gimnasia artistiko edo ritmikoa egiten dute. Orduan, haiekin lan egitea horretan erreza da, zeren entsaiatzen dute eta aldearek aparte beste egun bat gehiago entsaiatzen dute, abeslariek bezala, eta hor, ebarekin gure ikasle hori batekin, aritzen dira eta agiala numero oso ikusgarriak egiten dituztela, bilatzen dute haien maila baino pixka bagorago dagoen beti akrobaziak egitea, exigitu pixka haien buruari ez nolabait lortzeko ikusgarritasun hori eta batzutan baita arriskatzen dute desente. Egoten dire istripuak, izan ditugu urtero, badugu akrobataren bat momenturen batean esgintzeren bat, edo behatx hautsi bat, edo gertatu izan zaigu, baita berotzen ere funtzioa hasteko. Behatz bat haustea norbaitek eta ezin funtzioa egin eta moldatu behar izan momentuan. Hortxen, mundu interesgarri farandularen mundua. Farandularena, hor ere banbalinetan ez, egoten dire nervioak izaten da momentu kuriosoa ez, hori justo antzezlana egin baino den bakoitza bere munduan, nervioak gainditzen. Bueno, funtzio ederra, erraten genuen bezala, gaur Madrilen hitz egin behar duzue, eta baita ere, antzestu bi gauzak. Antzestuko dugu, pasarte batzuk antzestuko ditugu, bai, kantatuko ditugu bereziki. Euskeraz eta ere goi tituluekin, erraten genuen bezala. Hori da. Eta, gero baluarten, urriaren 11an, goizean eta arratsaldean, sutan, obra ikusgarri hori, Imanolek erraten zuen bezala, garrantzitsuena da, tarta egitea, eta, erraten zuen bezala, ginda hori da gutxienekoa nahi badugu, baina kasu honetan ginda ere, nahiko segurazki, ikusgarria da, ni horitzen ez guk egiten genituen gauzak, bideo txiki bat, agian, horrela, eta, hau da bertzen maila bat. Imanol, azkeneko galderat. Iduritzen zaizu hau gainerako ikastoletara zabaldu behar den zerbait dela? Zalantzari gabe. Bai ez uste dut, eta egiten den modua segurazki ikastola batek gaur hasita ezingo du eman guk ematen ari garen ibilbide berdina. Egin beharko duena da guk eman genuen lehenengo pausu hura eman. Osea, guk orain 10 urteren esperientziarekin duguna, ikastola batek bere lehenengo urtean egitea esango nizuke ia ezinezkoa dela. Guk behar izan ditugu 10 urte prozesu honetan, eta honetarako behar da prozesu bat. Baina bai egin dezaketena da guk eman genuen lehenengo urratsa, guk egin genituen akatsak egin gabe. Horretarako gu prest gaude, erakusteko edo zein den hau egiteko bidea. Proiektu aski interesgarria, Aroa, zorionak jaso ikastolako ikasle eta irakasle guziei, honekin ere erakusten dituzulako Nafar guziei eta Nafarrotik kanpore zer egiten alden hezkuntzan berritzeko, hobetzeko eta... Eta euskaraz. Eta euskaraz, hoixen da. Aroa Arrese, Imanol Janizez, jaso ikastolakoak, zutan ikuskizunarekin, mila esker eta zorte handitz. Zori, mila esker. Ea Iruñerriko udaletan ze albiste ditugun. Atarrabian deialdia, udaltzain agente izateko bi lanpostu oposizio bidez betetzeko. Eskabideak aurkezteko epea 30 egun naturalekoa izanen da. Deialdia Nafarroko aldizkari ofizialean argitaratu eta biharamunetik hasita. Baita ere, ekogune proiektuaren aurkezpena. Informazio bilera irailaren 26an astelehena, 6:30 Konstituzio plazan izanen da. Iraunkortasunean, aisialdi osasungarrian, etorkizunerako alternatibetan eta klima egokitzapenean parte hartzeko espazioaren aurkezpena izanen da. Ekogune berdea udal proiektuaren parte da, hormigoia berdeagatik aldatzeko. Klima aldaketaren aurrean udalerria eziz eta egokituz. Eta Zizur Nagusian parkur berria instalatuta dago. Luis Ibero parkean dago, Zizur Nagusiko Ardoi urbanizazioan, joan den ekainean inauguratu zen Kalistenia parkearen ondoan. Gainera, gogorarazi nahi dizuegu, gune honetan,
Bertan pump track bat eraikiko zela eta ondoren skatepark bat. Eta bukatzeko Iruñea. Iruñeko udaltzaingoak 25 agente berri ditu eta 408 langile ditu. Plantillaren 184 gizonak dira eta 116 emakumeak 57 urteko batez besteko adinarekin. Baitere itzuli da Enfoka argazki lehiaketa, Iruñeko argazki onenari 900 euroko saria emango diona. Interesa dutenek urriaren 31 arte aurkez ditzakete argazkiak. Eta Iruñeko udalak profesionalak ez diren talde artistikoen antzerki ekoizpenean katalogoa egin du. Herritarren elkarteek eta erakundeek beren jardueretan ordezkatzeko eska ditzaketen muntaien zerrenda sortuko da. Azkenik, Isidoro Balkartzel Medina arkitektura goiztiarrak erakusketa izango da ikusgai abenduaren 11 arte mistoen pabilloian. Egileak Iruñeko 72. Topaketetan parte hartu zuen, espazio publikoari buruzko proposamen erakusketa honen aitzindari izan zen lan batekin. Biologoak eta kimikariek erraten dute beren laborategia hor dutela, beren bataxuriarekin joateko eta bere probetan lan egiteko eta bar. Eta gizarte hezkuntzako, historiako, soziologiako alorroiek, zein da beren laborategia? Bueno, segurazki historia da beren laborategi nagusietako bat, aztertzea zer gertatu den historian, ez? Mark Twainek erraten zuen, historia ez dela errepikatzen, baina errimatu egiten duela, badire paralelismoak, ez? Eta, beraz ikas dezagun historiaz. Gaurkoan, Imanol Satrustegi du gurean, arratsaldeon, Imanol. Arratsaldeon. Mila esker etortzeagatik, hain zuzen ere, atera berri delako, orain irailean bertan, zure liburua beste mundu bat nahi genuen, Nafarroko ezker iraultzailea, 70-79 garai horretan kokatzen dena, hain zuzen ere, zure tesian oinarrituta, ezta? Bai, horixe da. Liburu hau doktore tesi baten emaitza da, eta beraz, horrek esan nahi du 4 urte luzeko lan gogorraren emaitza da, eta poz-pozik nago azkenean aurkezteko aukera dudalako. Zu laborategien ez, baina liburutegien seguro egontzarela sartua ordu batzuk, ez? Bai, eta artxiboetan, eta hemerotekan, eta elkarrizketak egiten, eta bai. Lana beraz, Imanol, liburuko tesi nagusia, badakit, zure 4 urteko lana dela, ea gaizaren pixke sintetizatzen zein den tesi nagusia liburu honetan. Kontua da, Nafarroan, trantsizioaren garaian eta frankismoaren ondar urteetan izan ziren horrelako mugimendu erradikal eta iraultzaileak, nagusienek gogoratuko dituzten sigla batzuk, ORT, Organización Revolucionaria de Trabajadores, edo EMK, Euskadiko Mugimendu Komunista. Nik aitari entzun diot. Edo LKI, Liga Komunista Iraultzailea, edo Euskadiko Lanaren Alderdia, PTE, eta bar. Eta orduan, baziren hainbat mugimendu erradikal, indar handia zeukatenak, errotze ahalmen handia zeukatenak, eta orduan nire buruari galdetzen nion ze gertatu zen haiekin. Zergatik izan zuten horren besteko indar Nafarroan, ze gainera frogatu ahal izan dudanaren arabera, Nafarroan adinako indarrik ez zuen inon izan Europan bederen hainbeste ezker erradikalak, eta orduan galdetzen nion zergatik zen hori, ez? Eta hori ikertzen saiatu naiz, eta ezker erradikalaren gorakada, gailurra eta krisia baita, ez? Eta krisiaren ondorioz ze gertatu zen gizarte mugimendu horiekin guztiak. Badakite spoiler egitea dela, zein dire pixket zure ikerketa horren emaitzak? Zergatik izan zuen olako arrakasta eta zergatik desagertu zen? Kontuan hartu behar da, mende hasieran Nafarroa oso lurralde atzerakoi eta kontserbadoretzat hartzen zela, ez? Kontuan hartu, Frankok estatu kolpea eman zuenean, 36ko uztailean, hemen milaka voluntarioa atera ziren Frankoren alde, ez? Baina, mende erdialdean, 1950ko hamarkadatik aurrera, gutxi gora bera, aldaketa sozial sakona gertatzen hasi ziren Nafarroan, batez ere, industrializazioa. Eta horrek, mentalitate, kultura eta gizarte eraldaketa sakonak ekarri zituen, eta horren ondorioz, langile klase berri bat sortu zen. Eta langile klase berri horrek identitate kolektibo bat sortu zuen,
hori oso ongi aztertu du Nerea Perez, nire lankide eta lagunak, eta nire ikerketa da hurrengo urratsa, ez? Nolabait, langile klase horrek, klase borrokaren aurrean, gatazka sozial berrien aurrean, ze tresna berri sortu zituen, ez? Eta orduan, langile klase oso berria zenez, eta frankismoaren errepresioaren ondorioz, ez zeukan ezkerreko langile mugimenduko erakunde tradizionalen erreferentzia. Eta orduan sortu behar izan zituen langile klaseko erakunde berriak. Zer nahi duzu ez zituela referentziak? Adiez bertze toki batzuetan zer gertatzen, Kontua da, hemen ezkerreko mugimendu guztiak errotik erauzi zituzten, ez? Eta badakigu Nafarroan 3.000 bat lagun fusilatu zituztela Gerra Zibilean, eta orduan PSOEk, PSek edo CNTek presentzia urria zuten frankismoaren garaian, ez? Eta Espainiako lurralde gehienetan oposizio antifrankistako partido edo mugimendu indartsuena PSE zen, Santiago Carrilloren Partido Komunista, ez? Baina Nafarroan ez zen horrela. Nafarroan, nik esan dudan bezalaxe, ezkerrerago, muturrerago kokatutako mugimendu hauexek, ez, ideologia maoista, troskista, leninista edo dena delakoa zutenak, ziren azkarrago eta indartsua. Balio du hor inziso txiki bat egitea. Ezker iraultzailea, pixket nola definitzen duzu? Bai, nik etiketa hori erabili dut, ezker iraultzaile edo ezker erradikal, historiako beste liburuetan erabiltzen den bezalaxe. Niretzako da, PSE eta PSOE baino ezkerrerago kokatzen diren mugimendu guztiak barneratzeko. Hor baita ere sartzen dira anarkistak, langile autonomia eta baita ezker abertzalea ere sartzen algenuke. Baina nik batez ere zentratu naiz ezker marxistan. Jatorri marxistako ezkerreko alderdietan, baita ere landu ditut beste kultura politiko batzuekin, ezker abertzalearekin, zeukan harremanarekin, baina batez ere ezker marxista iraultzailea, eta batez ere espainolista edo sukursalista deitzen zen hori. Zergatik, horrek esan nahi zuen, ORT, MK, LKI, horiek denak, Espainiako alderdien euskal edo nafarra darrak ziren. Orduan, abertzaleek esaten zieten espainolista ziren. Baina, hori ere ñabardurekin izan ere hauek ere diskurso oso euskaltzalea zuten. Espainiako alderdien adarrak ziren, baina euskal simboloen alde zeuden, ikurrinaren, euskararen alde zeuden, eta baita ere autodeterminazioa eskatzen zuten. Naiz eta abertzaleak ez izan. Orduan, horixe. Eta, inziso txiki hau itxita, galdetzen izuen ezker iraultzailea zen, eta erran duzu sortu zela, industrializazioarekin batera, klase identitate bat, klase berri bat nola baitere, eta joten da hor artikulatzen mugimendu marxista bat, zerotik nola baitere ez, sortzen dena, eta zer gertatzen da, zein dire hurrengo pausoak? Kontua da, bitxia da, mugimendu hauek sortu ziren batez ere sindikatu edo mugimendu kristauen erradikalizaziotik, kontua da, frankismo garaian langile klaseak antolatzeko zeuzkan espazio apurrenetakoak legalak zirelako, ziren mugimendu kristau hauek, eta mugimendu kristau hauen helburua hasieran etzen mundua eraldatzea edo, baizik eta evangelioa, jainkoaren hitza langile klasearen gana hurbiltzea. Baina elkarte kristau hauek talka egin zuten errealitatearekin, eta orduan, garaian nazioarteko olatu iraultzaile bat zegoenez, ideologia iraultzaile horiek bere ganatu zituzten, eta erradikalizatu egin ziren. Eta baita ere, etaren zatiketetan. Garai hartan, Euskadi eta Askatasuna erakundea sortzen ari zen, eta asanblada gatazkatsu batzuk izan ziren. Bertan, nazionalismoaren eta sozialismoaren arteko oreka edo borroka armatuaren balioaren inguruko eztabaida biziak izan ziren, eta 5. eta 6. asanbladako zatiketen ondorioz, baita ere ezker radikaleko alderdiak sortu ziren. Ze urteetan dira hauek, 5 eta 6? 1977 lehendabizikoa eta 2. 1970, Burgosko epaiketaren garai bertsuan. Eta horrek nola eragiten du hemen? Horko etaren barnean sortzen diren gatazka eta zatiketa? Bai, zatiketa batzuk izan ziren, eta nolabait borroka armatua alde batera utzi eta langile mugimenduan indar gehiago jartzearen aldekoek alderdi marxistak sortu zituzten, ez horri bakarrik, baizik eta bere militanteetako asko sakabanatu egin ziren eta dagoeneko martxan zeuden beste alderdi marxista batzuetan ere izan ziren. Nik iturri batzuetan irakurtzen nuen garai hartako eta komunisten arrobi izan zela. Orduan,
esaten nuen bezalaxe ez, ezker abertzalea eta ezker radikala niretzako bi kultura politiko ezberdin dira, baino elkarren mugakide. Eta komunean hainbat elementu dituzte, besteak beste hori. Eta nolabait ere, etan hasi ziren, erraten aldugu denak pixket hor txirikordatuak nahasiak, eta gero joaten da hor zatiketa bat gertatzen. Batzuk, beste batzuk heldu ziren mugimendu kristauetatik, edo beste asko sartu ziren lantegian arazoak zituztelako. Eta alderdi sortzen diren, alderdi edo mugimendu erakunde hauek, LKI, ORT, errandu zuen MK, hauek borroka armatuaren aldekoak ere dire? Garai hartan, alderdi hauek iraultza sozialistaren aldekoak ziren, ez? Eta haiek defendatzen zuten, bai, iraultza soziala egiteko beharrezkoa zela indarkeria erabiltzea, ez? Baina haien indarkeriaren inguruan pentsatzen zutena zen masa indarkeria bat izan behar zuela, ez? Haiek aldaketa soziala, iraultza soziala imaginatzen zuten, altxamendu insurrekzio zabal bat bezala, masa handiek parte hartuko zutena, ez? Eta orduan... Ez nukleo bat, jartzen dituna, ez? Egiten dituna ekintza zuzenakan hemen, baizik eta jendarte osoa. Orduan, etari leporatzen ziotena horixe zen, ez? Beraien indarkeria minoritarioa zela, individualista eta burgesa. Garaiko hizkera alakoxea zen eta. Eta badira oso adibide garbiak, Gipuzkoan Lorenzo Zabala enpresaria baditu zuten eta Nafarroan Uarte. Men Iruñean 1973ko hasieran, greba bat zen Torfina salantegian eta greba bitartean etak eskuatzea erabaki zuen eta enpresa horren jabea baditu zuen eta eskatzeko baldintza izan zen langileen eskaerak bete zitezen, ez? Eta kontua horrela joan zen, azkenean eskatutako kontua eskaera edo bete egin zen eta eskatu egin zuten honik Uarte enpresaria, baina langile mugimenduak, ezker erradikalak eta langile batzordeek, garai hartan Komisiones Obreras baitzen langile mugimendu importanteena eta Nafarroan Komisiones Obreras oso vertikala, oso horizontala, oso asamblearioa zen, oso parte hartzailea eta ezker erradikalak kontrolatutakoa. Eta kontua da, langile mugimenduak eta ezker erradikalak etari leporatu zion gatazka horietan langile klasea ordezkatu nahi izatea. Haien ustez, langile klaseak ez zuen inor behar bere burua eskatzeko, aski zen. Marxismoak erraten du, ez? Langile klaseak, obreroek, beren burua eskatuko dute, ez? Eta orduan, etari leporatzen zioten, kanpotik gurasokeriaz edo behar baino gehiago esku hartu izana. Eta hor, ez da bai da biziak izaten ziren, borroka armatuak jokatu beharreko paperaren inguruan. Baita ere, ezberdintasunak ziren, esan bezala ezker abertzaleak, ezker radikalari espainolista edo sukursalista izatea leporatzen zion. Baina, eta ezker radikalak, esate baterako, defendatzen zuen, Nafarroa Euskal Herriaren parte zen, ezker abertzaleak bezalaxe. Baina, Nafarroaren erabaki ahalmena ere errespetatzen zen. Nafarroa Euskal Herriaren parte da, baina izango da etorkizuneko Euskal Herriaren parte bardin eta Nafarrek erabakitzen badute. Ezberdintasunak, ezker abertzalearentzako hori Nafarroa Euskal Herriaren parte da eta punto. Ziren nolabait ere, igual diferentzia teorikoagoak, ez? Batzuek burges deitzen eta bertzeek ordainetan espainol, ez? Hori da. Eta gero baita ere ezberdintasun estrategikoak. Hori xe da. Eta vertikalagoa, ez dakit, vanguardistagoa, ez? Eta bertzeuek masa mugimenduko. Hori xe. Beraz, hori aipatzen genituen ezberdintasun horiek, izan zuten beren gorakada, ez? Mugimenduak, LKI, ORT, MK, eta zer gertatzen da markada horretan? Kontua da, garai hartan nazioarteko olatu iraultzaile bat izan zen, kontuan hartu, Parisiko maiatza, 1978ko maiatza, Kubako iraultza, Argeliako independentzia, Vietnamgo gerra, orduan, zirudien iraultza posible egitea zela. Eta hasieran, nekez eta beldur handiz, klandestinitateagatik, baina pixkanaka langile mugimendua eta ezker radikaleko alderdiok, batez ere langile mugimenduan aritzen ziren, hasi ziren lorpenak lortzen. Soldatak igotzen, lan baldintzak handitzen, eta langile klaseak ikusi zuen eraginkorra zela. Eta batez ere 1973tik aurrera, orduan gertatu baitzen
motor iberikako greba orokorra, noainen zegoen fabrika batenkin elkartasunez 9 eguneko greba orokorra izan zen Iruñean, eta orduan, ja urtetik urtera, geroz eta gatazkatsua, geroz eta borrokarako ahalmen handiago, eta momentu batetik aurrera, frankismoaren errepresioa etzen mugimenduari eusteko gauza. Ze hasiera batean errepresioak mugimendua geldiarazi egiten zuen, beldurragatik edo, ez? Baina momentu batetik aurrera kolpe represibo bakoitzak erantzun handiagoa ekartzen zuen, ez? Eta gainera lantegietan... Pixket, etaren estrategia hortik joaten zen, ez baita entzun dut hori. Eta baita ere, lantegietan lan baldintzak asko betzen ari ziren, soldatak hilotzen ari ziren enpresarien etekinen gainetik, soldatak azkarrago hilotzen ari ziren etekina baino, horrek esan nahi zuen kapitalistek edo irabazi ahalmena galtzen ari zirela, eta gainera autoritatea galtzen ari ziren ere lantegietan. Oso ohikoa zen garai hartan, poliziak militateren bat atxilotzen baldin bazuen, bere lankideek elkartasunez lanuztea egitea. Eta orduan, enpresariak bere burua beharturik ikusten zuen poliziari deitzera, esateko, izue, aska ezazuen morroi hori, bestela produzioa geldirik daukat. Eta orduan hor, nabaritzen zen langile klaseak geroz eta indar handiagoa zeukala, botere bat existitzen zen, langile botere bat. Eta orduan, testuinguru horretan frankismoak utzi zion kapitalismoarentzako eraginkor izateari. Nolabait, frankismoa etzen gauza kapitalismoaren iraupena bermatzeko. Edo krisi izantzuak azertzen hasi ziren. Eta orduan, bere buru eliteek ikusi zuten frankismoa erreformatzera edo moldatzera beharturik. Askotan hitz egiten da transizioari buruz, Juan Carlos erregearen eta Suarezen borondate demokratikoa eta eskuzabaltasunari esker izan zela, ez, hori izan zen frankismoaren krisi larria, kapitalismoa kolokan egon zen, eta zegoen mehatxu bat. Eta orduan mehatxu horri aurre egiteko, Espainiar kapitalismoak transizioan zehar lortu zituen legitimazio iturri berriak. Nola egin zuen hori? Demokratizazioaren bidez, hauteskundeen bidez, eta ezker moderatuko alderdien onarpenari esker. Nola PSek eta PSOek erregimen monarkiko konstituzional berriari baiezkoa eman ziotelako. Zeba erraten duzu, Imanol, nolabait ere frankismoak ez zuela lortzen hor klase langileria eustea eta ez kapitalismoak. Erran nahi dut, ez? Haian horbaitek pentsatzen, ez dakit zen frankismoaren kontua, hor afera da, industria hemen zegoela, langileak oso enpoderatuak, oso ahulduak zeudela, eta indar polizialek ezin zuten hori eutsi. Egon frankismoa edo ez egon frankismoa? Bueno, kontua da, alde batetik hor daude hainbat plano. Alde batetik nazioarteko planoa, esan bezala hau nazioarteko olatu iraultzaile baten parte izan zen, eta orduan herrialde guztietan, Europan eta Europatik kanpo baita ere, mugimendu urte oso errebeldeak, oso mugituak izan ziren. Eta orduan toki guztietan, hori, 1978-tik 1975 arte, dena egon zen kolokan. Bazirudien, txampona airera bota ezkero bi aldetara erori zitekela. Gainera, gerra hotzaren garaia zen, eta sozialismoa eta kapitalismoa bera borrokan ari ziren nazioartean. Orduan ez da harritzekoa, kapitalismoa bera kolokan egotea mundu guztian. Testuingurua kontuan hartuta, garai hartan, iraultza egitea posible zen oraindik, edo posible zela uste zen oraindik. Itxaropen bat zegoen. Eta orduan, ezker radikala eta langile mugimendua eta borroka antifrankista dira, nazioarteko olatu iraultzaile horrek gurean, Nafarroan hartu zuen itxura lokala, espresio lokala. Kontua da baita ere, eta plano lokalean gehiago zentratuz, kontuan hartu behar dugu, frankismoa berez, klase erregimen bat zela. Frankismoaren helburua sorreratik izan zen kapitalistei eta elite handiei mesede egitea. Kontua da, errepublika garaian, langile mugimendua geroz eta indartsuago zebilen, bazen, borondate bat aldaketa sozialak bultzatzeko, eta gainera, igual, gobernuak, ezkerreko Fronte Popularraren gobernuak,
egin nahi zituen erreformak igual ez ziren langile mugimenduak eskatzen zituenak bezain sakonak, baina gobernuak berak ere aldaketa sozial horiek bultzatu nahi zituen. Igual azalekoago, igual erreformen bidez eta ez aldaketa sozial handien bidez, baina hor bazegoen besteak beste nekazaritza erreforma, nolabait lurjabe handiei kalte eginen ziena eta bar, ez? Eta orduan frankismoaren helburua izan zen hasieratik mugimendu eraldatzaile hori moztea. Hori da Gramsci uste dut iraultza pasiboa deitzen diona, ez? Nolabait ere hor badago mugimendu soziala, Italian ere gertatu zena, eta derrepente elite kapitalistek, ez dakitagian sortzen duten mugimendu fascista edo frankista, baina behintzat lerratzen direla horren alde, eta ez ematen dizkiote bere herramientak, beren finantziazioa, beren boterea, eta horrek segurazki egiten du posible izatea mugimendu hori. Eta frankismoaren ezarpenaren ondorio zuzenetako bat izan zen, enpresarien mozkinen hazkunde izugarria. Langile klasea bera desagerrarazia egin nahi zuen frankismoak. Frankismoaren diskurso ofizialetan ez zen hitz egiten langile klaseaz, edo proletarioez. Hitz egiten zen produktorez, ekoizlez. Nolabait langile klasea ezkutatzeko modu bat zen. Hori termino askoz ere lausuagoa baitzen eta enpresariak ere sartzen altzidelako termino horren azpian. Un país de propietarios, sino de proletarios. Horixe da falangistek defendatzen zutena. Erabat antikomunista. Bai. Horixe da. Eta gainera, langile klasea kontrolatzeko tresnak eraiki zuten, sindikatu vertikala esaterako. Sindikatu hau izena du, sindikatu vertikala, baina bere zen erakunde estatal vertikal bat, goitik kontrolatutakoa, eta bertan langileak eta enpresariak elkarrekin zeuden. Eta helburua zen, langileak nolabait disiplinatzea eta kontrolatzea. Eta horrek eragin zuen, langile klasearen erakundeen desagerpena, borrokatzeko gaitasuna desagertzea, eta orduan enpresarien mozkina handitu egin zen, eta langile klasearen baldintzak okertu ziren izugarri. Baina hori aldatzen hasi zen. Esan bezala, 60ko hamarkadatik aurrera, tresna berriak sortu ahala, eta borroka molde berriak asmatu ahala, berriz ere langile klasea hasi zen, bere errenta handitzen, bere borroka gaitasun handitzen, bere lan baldintzak hobetzen, momentu bat iritsi baitzen, kapitalismoaren iraupena bera kolokan jarri zuen arte. Ez zen egoera aurre iraultzailea izan behar da, ez zen langile mugimendua ez zen neguko jauregi hartzear egon, Errusian bezala, baina hor zalantza puntuak izan ziren, autoritatea kolokan egon zen eta edozein gerta zitekela. Gainera ez dugu ahaztu behar, Franco hil baino urtebete lehenago, 1974an, Portugalen Kraberlinen iraultza izan zela. Eta hor, eliteek mehatxua oso hurbil ikusi zuten, eta esan zuten, Portugalekoa gertatu baino lehen, erreforma bultzatu behar dugu, onarpenan lortu behar dugu nola edo ala legitimazio iturri berriak bilatzeko. Eta modu oso improvisatuan egin zuten, ez zen plan bat, ez zegoen aurre ikusita gaur egungo monarkia konstituzional parlamentarioa, eta hasieran aldaketak egiteko oso uzkur ziren, baina azkenean bere burua beharturik ikusi zuten. Zuk ez duzu, Imanol, nolabait ere kapitalismoa olako kolokan egongo ez balitz, akaso frankismoak saiatuko zuela bere erregimena tal cual segitzen modu diktatorialago batean? Eta de hecho hala izan zen. Franco hil zen 1975ko udazkenean, azaroaren 20an, eta Franco eta gero Juan Carlos Erregea koroatu zuten, eta Juan Carlos Erregeak izendatu zuen lehendabiziko gobernua izan zen Arias Navarro gidatutakoa. Arias Navarro presidente zenean, hor 75ko azkenengo hilabetea eta 76ko udaberrira arte, bera saiatu egin zen frankismo gabeko frankismoa iraunarazten. Eta saiatu zen azaleko erreforma batzuk egiten, baino inolaz, frankismoaren funtsak ukitu gabe, erregimen berri hori, franko gabeko frankismoa iraunarazten. Kontua da, 76. urtean, mobilizazioak gaina hartu ziola erregimenari. Orduantxe izan ziren, Gasteizko sarraskia, Gasteizko sarraskian izan zen, mobilizazio olatu handi bati emandako erantzun bortitza,
eta bueno, beste asko ere, Montejurrako hilketak urte berean izan ziren, Madrilen eta Barcelona mobilizazio handiak izan ziren, ez? Eta orduan, 76ko udaberri hortan frankismoak porrot egin zuen, gain hartu zion mobilizazio olatu horrek, eta orduan izendatu zuten Suarez. Eta Suarez gobernura iritsi zenerako ja bere burua beharturik ikusi zuen aldaketak egitera. Arias Navarroren gobernuak ez zuen inongo intentziorik aldaketa sakonik egiteko, baina Suarez dago 76ko ekainetik aurrera beharturik egon. Orden erraten alda, ein batean 78ko trantsizioa, konstituzioa langile klasearen konkista bat dela. Behintzat, langile klaseak, ez dakit, provokatutakoa, gero agian hartu zuen, ez, norabide bat, ez beste, baina behintzat testuinguru hori hortik sortu. Aldaketa langile klaseak berak eragin zuen, baina aldaketaren ondoria langile klasearen bizkarra erori zen. Kontua da, hor ere, ez dugu aipatu oraindik, petrolioaren krisiaren garaia izan zen. 73an hasi zena, hemen 74, 75 inguruan nabaritzen hasi zen. Eta horrek eragin zuen besteak beste inflazio handia eta langabezia, gaur egun bezalaxe, ez? Eta kontua da, hori zen kapitalismoaren iraupenerako zailtasunetako bat, ez? Osea, langile klasea antolaturi dago eta gainera krisi ekonomikoa dago. Eta kapitalistek geroz eta etekin gutxiago dituzte, ez? Eta orduan, zer egin zuten transizio prozesu horrei esker edo horren bidez, esan dugun bezalaxe, kapitalismoarentzako legitimazio iturri demokratikoak bilatu, ezker moderatuaren onarpena erregimen berriaren gana, ez, nolabait, PSOEk eta PSek erregimen berriari beren baiezkoa eman ziotenez, onarpena izan zuen, baina aldi berean onartu zituzten langilek krisiaren kosteak edo krisiaren zama langile klasearen gain erortzen. Eta hori izan zen Moncloako itunaren bidez, eta orduantxe hasi ziren lehendabiziko neurri neoliberalak hartzen, eta gero etorriko zen ja PSOEren gobernuarekin 80ko hamarkadan desindustrializazioa eta birmoldaketa eta hori guzti hori, ez? Eta orduan, nolabait esan bezalaxe, langile klasearen indarra ahalmen momentu batean transizio prozesuaren bidez burgesiak kontrairaultza prebentiboat egin zuen. Nolabait, langile mugimendua geldiarazi egin zuen eta aurre egin zion protesta mugimendua. Zuk erran duzun bezala, aurpegi aldaketa bat, legitimazio prozesu berri bat, baino Frankok uste dut erran zuen bezala, dena gelditu zen ongi lotua. Hoxe, pixka bat. Horixe da. Eta, klaro, horrek guztiak kointziditzen du ezker erradikalaren krisiarekin. Kontua da, esan dugun bezalaxe, Nafarroako ezker iraultzailea edo ezker erradikala, nik bi izenak berdin erabiltzen baititut, sinonimo bezala. Ezker iraultzaile hori sortu zen nazioarteko olatu iraultzaile baten testu inguruan. Bazirudienean iraultzarako edo eraldaketa sozialerako aukera irekita zegoela. Olatu hori, barkatu, kontrakultura deitzen aldiogu? Olatu horrek izan zituen hainbat alderdi, ez? Eta gainera aldi berean aldaketa kultural eta sozial ugari gertatzen ari ziren. Askotan gelditu zaigu hippien irudia, ez? Eta, asko zanitzagoa. Bai, eta rock musika, moda, gaztetasunaren aldarrikapena, komunak eta horrelakoak. Baina, eta batzuek gutxietsi izan dute kontrakulturaren bidez olatu horren izaera kultural eta inuxentea apolitikoa. Apolitikoa, ez. Baina, bazuen alderdi kontrakultural bat, baina baita ere izan zuen alderdi politiko bat, proletario bat, eraldaketa soziala, baina ez bakarrik kulturan, baizik eta gizarte egituretan, estrukturetan. Eta orduan, hori, hau nazioarteko kontua izan zen, etzen bakarrik Espainiar estatuan gertatu, Europan ere bai, eta mundu guztian ere bai, 70ko hamarkada bukaerako krisi ekonomiko hori baliatu zuen burgesiak bere autoritatea berrezartzeko eta langile mugimenduaren kontra egiteko. Eta orduan, horren ondorioz langile mugimenduaren porrota izan zen,
orduan hasi ziren, Estatu Batuetan handi gutxira Reagan iritsiko zen, Britainia handian Thatcherrek irabaziko zituen hauteskundeak, eta orduan langile mugimendu... Kontrairaultza neoliberala. Hori da, ez? Eta orduan hor, bidea itxiko zitzaion aldaketa sozialari, ez? Eta hor, Thatcherren diskurso ezagun batean berak esaten zu, there is no alternative, ez? Ez dago alternatibari, hau da dagoena, kapitalismo neoliberala, aldaketa sozialik ez da posible, ez? Eta orduan, nolabait iraultzarako bide hori itxi egin zenez, ezker erradikal edo ezker iraultzailea krisian sartu zen gainbeheran, Nafarroan ere bai. Imanol, bakit Calderonek ematen duela, ez dakit, bizitza oso batako ikerketarako, modu sintetikoan, zure ustez behintzat, zergatik izan zuen langile klaseak porrota? Zergatik itxi zen leiho hori? Eta etorri kontrairaultza neoliberala? Faktore asko daude, ez? Eta, indar korrelazioa etzen egokia, transizioa goizegi iritsi zen, nolabait, ez? Pixka alduzatu izan balitz, edo porrota, ez? Frankismoak kale eginen zuen, edo eta burgesia erankinkorra izan zen, ez? Kontrairaultza horretan, jakin zuen erantzun bat ematen, eta langile mugimenduaren bultzada geldiarazten hemen, eta nuzia. Baita ere, paper oso garrantzitsua izan zuten ezker moderatuko alderdiek. Toki gehienetan, sozialdemokraziak eta alderdi komunista tradizionalek, nolabait, kontrairaultza preventibo horren alde egin zuten. Nolabait ere, txampona airean zegoenean, egin zuten alde. Erantzukizunaren alde, batasuna lehenetsi behar da, denok norabide berean arraun egin behar dugu, krisitik atera ahal izateko, eta beti janzten zuten, Partido Komunistak, Santiago Carrillok, bere diskursoetan esaten zuen Espainiako konstituzioak sozialismora hurbiltzen zuela Espainiako gizartea, ez? Nolabait, demokrazia indartzen zuenez, demokrazia indartzeak ekartzen altzuelako sozialismorako bidea irekitzea, ez? Baina, nolabait, hor jokatu duten paper hori, langile klasea mugiarazi zuten frankismoa igatzeko, baina gero aldaketa sozial gehiago gertatu zitezkeenean, geldiarazi egin zuten. Zuk uste duzu, bakitagoa kaso galdera pertsonalagoa dire, Imanol, uste duzu garai horretan bazagoela aukera ikusita frankismoa krisi egoeran zagoela konstituzio hori horrela onartu behar ez izateko erran nahi dut, zeren ezkerraren adibidez ez, PSren eta diskursoa relato ondizetan izan da, hori onartu behar izan zen, bertzenaz, hemen alternatiba zelako, berriro frankismoa. Zuk usten duzu, igual hori etzela hain horrela? Askotan esatu dute, aukera bakarra zen, agian ez du zengatik izan behar, ez? Eta edo esaten dute, ezin genuen gehiago egin, indar korrelazioa ahula zen, ez? Ezin zen gehiago egin, edo bai, ez? Hori ez da arrizko lege bat, gauzak beste modu batera joan zitezkeen, garai hartako aktore politikoek beste erabaki batzuk hartu izan balituzte. Eta jakina, aldaketa sozial sakonagoak egiten altziren, monarkiaren inguruan referenduma egiten altzen, edo autodeterminazioaren inguruan, edo auskalo zer. Imanol, zegit, nik uste dut ordu erdi bat eramaten dugula, nik banituen 1001 galdera, uste dut utzi beharko dugula, bertze batean bigarren kapituloa, bezala ez, gaurkoan egin dugu sarreratxo hau, baina igual hemen utziko dugu. Imanol, liburu hau non eskuratzen alda? Liburua laste hauxe da, liburua Nafarroako gobernuak argitaratu du, eta horregatik badago esate baterako Navas de Tolosa kalean dagoen argitalpenen dendan, eta orain gainerako liburu dendetara ere iristen ari da. Karrikirin badago, dagoeneko Elkarren Laister egongo da, Katakraken baita ere, eta beste liburu denda batzuetan ere bai. Horietan Laister edo dagoeneko dago? Batzuetara, iristen ari da oraindik. Batzuetara iritsi da, Karrikirira esate baterako, baina beste batzuetara ez. Imanol, ezin dizut utzi egitetik azkeneko galdera bat. Orain ikusten dugu nolabitere sortu dela hemen Euskal Herrian, eta bertze toki batzuetan berriro ere korronte sozialista indartsu bat, izatez hildo sozialista izena hartu duena, gazteen kasuan GKS,
Katalunian ere bai, ez? Sortu dire bertzelako mugimendu batzuk, Espainiar estatuan ere bai, naiz eta ez, diferentzia nabariak egon. Ez dakit, ikusita aztertuta 70. hamarkadako mugimendu ezker iraultzaileko hauek, ez dakit, entzuten dituzu diskursoetan eta paralelismo handitz? Bai, paralelismo handiak daude, eta nik uste liburu hau momentu egokian ateratzen ari dela, garai hartako eztabaidatako asko orain ere errepikatzen ari direlako, ez? Eta, antzekotasuna daude, dena den hau historia liburu bada, eta historia liburuek iraganari buruz eta orainaldiari buruz hausnartzeko balio dute, baina ez dago legezko, harrizko edo urrezko orokorrik, ez? Eta orduan hausnartzeko parada bai, baina ez leziorik ez dago, liburu honetan. Eta, baina, bai, interesgarria da, gainera, uste dut mugimendu berri hauek historiarekiko sentsibilitate handia dutela, eta, iraganari modu kritikoan begiratzen diote, eta langile mugimenduaren aurreko esperientziak ezagutzeko gogo bizia dute, orduan, interesgarria izaten aldela, uste dut. Imanol, azkenekoa, alboz modu sintetikoan, gauza bat da zuk egin duzun ikerketa, ez? Horrek beti bilatzen du nolabait rigore zientifikoa, hau gehiago igual zure iritzitik, zein dira, ez dakit dutzen zaizu, ateratzen aldiren, bi lezio, bi hausnarketa edo, ez dakit duzen, bi ikasketa. Gaur egungo gaztei adibidez, ez bidaltzeko. Esate bateako, esan bezala, 70ko edo 80ko hamarkadako ofentsiba neoliberalaren ondorioz, langile borroka oso apalduta zegoela, ez? Eta azkenengo urteetan langile klasearen diskursoa eta identitatea galdurik zirela, eta orduan, langile klasea berpizteko edo identitate berri hori berriz ere martxan jartzeko edo ezaugarri berriak emateko interesgarria izaten aldela, ez? Nolabait. Eta gaur egun argi dago krisi testuinguru batean gaudela, krisi ekologikoa, krisi belikoa, krisi ekonomikoa baita ere, ez? Baina nolabait gizarte mugimenduak asmatu ezinik gabiltza. Ez dugu erantzun masibo eta azkarrik emateko gaitasunik ikusten, ez? Eta orduan, iruditzen zait, tresna berriak sortu beharra direla, hausnarketa eta eztabaida berriak ireki behar direla, krisi eta pobretze orokor honi behar den bezala aurre egin ahal izateko. Neoliberalismoak irabazi digu? Dudarik gabe. Orain arte irabazi dugu, baina borroka ez da bukatu, esango nuke. Hoixen da. Hau, honek erraten zuen zein zen, hau, da, munduko aberetsanetako bat zen, hau, Buffett, honek erraten zuen ez, langile, klase gatazka badela, klase borroka badela, baina eta irabazten ari gara. Aberatsak irabazten ari direla. Imanol Satrustegi, aski liburu interesgarria, beste mundu bat nahi genuen, Nafarroako ezker iraultzailea, 70-79ko garai aski berezi horretan, Nafarroan gainera kokatua, baina nola ez, begirada bat mundu osoko testu inguruari, eta Imanolek erraten zuen bezala, gainera momentu aski aproposean ateratzen dena, segura aski ezkerraren ez jakintasun momentu hauetan, begirada bat, eman behar zaio, gure laborategiari, historia dela. Imanol, mila esker handiz, gurean hau. Eskerrik asko zuei. Hauxen izan da dena gaurkoz, magazinean, saio luzea, hizketa interesgarriak izan ditugulako, asteburu ona pasa, zintzo ibili eta astelehenean hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.